Kaixo, Gabon, hemen, ni Mikel naiz, Mikel Arriet, andoain darra. Filipinasen bizi naiz, oain dela 14 urte. Eta, hotel baten zuzendaria naiz. Eta, bueno, hemen naiz eta oain dela urte asko, pelotari asko zeuden, gaur egun ez dut euskaraz hitz egiteko aukerarik inorrekin. Euskarazko musika entzuten dut eta egunkariak irakurtzen ditut egunero, baina ez dut euskaraz hitz egiteko aukerarik. Bueno, ba, besarkada handi bat eta ikusi arte. Agur. Agur.